Alardea ez da arazo, alardea da sintoma, gaitza gizartean. Saiatu da bentsat, dokumental honen bidez, pixka bat, jendeari hitza ematea, sartuta daudenak eta sufritu dutenak, eta sufritzen dutenak, hitza ematea edo haien ikuspuntua kontatzeko aukera eman nahi izan dugu. Kanpoko izateagatik ulertu dezakegu gertatzen dena. Uste horren kontra egin dugu kontra, hain zuzen ere, kanpoko izateagatik ez ulertzea. Nik uste dut ez da beharrezkoa ondarri betarra izatea arazo ulertzeko. Sentimentu berdinak ditugu, berdin du Mongolian edo Euskal Herrin edo Hego Afrikan. Gauza da, festa bakoitza bere karakteristika ditu eta beste moduz ospatzen direla gauza, baina azpian dagoen sentimentua da identitate lortzeko gogoa, eta hortarako daude festak ritualak dira eta nahi dute identitate kolektibo hori definitu. Nik uste klabea burua irekia izatea, esaten dut norbait, beste iritzi bat daukan norbaitek kontatzen dizu bere historia eta entzun egin behar da, hori da klabea, eta saiatu bestea ulertzen. Nondik etorri diteke bidea, lehenbizi bestea ulertzetik, eta bestea ulertzeko ulertu gure dugu bere sentimentua, eta pentsatu ez dela gu bezain diferentea, nahiko berdina garela, eta sentimentu berdinak ditugula. Min berdinak eta festarekiko harreman hori ere berdinak gala. Eta uste hori izan ditekela abia kontua jendea elkar ulertzen hasteko, empatia bat sortzeko, eta hortik aurrera ikusiko dugu, baina gutxieneko abia puntu hori nik uste behar dela, eta gustatuko litzaiguke pelikulak hori eskaintzea. Hemen lortu egun pixkanaka neskak pixkanaka hori bai, beti pixkanaka sartzea danborra da jotzen gurekin eta dena. Eta zaken emezeratik ez. Eta hasi nintzen ja Ezkibel konpainiarekin batzak egiten eta zaketek ez dugu zerbait egiten eta beraiek, oso naturala atera zan dena. Gure lana da pelikulak egitea eta zaken pelikula batekin egin dugu zerbait. Nestor Basterretxeak esan zean, Joseba, arazo giko dituzu herrian, igual bai, igual ez. Baina berdin ikusten dutena. Eske, beraiekin hitz egiten baduzu, ez diate gauza aldatzeko, horrela ikusten dut. Idearik ez daukan nolako izan biharko emanaldia. Badakit bat horrela jendea Irundik eta Hondarribitik, baina zenbat, ez dakit, egia esan ez dakit. Alkateak ez dira etorriko, gonbidatuta daude, biar etortzeko, ez dituzte etorriko denik, ez bata ez bestea, baina, biar ikusiko, ze pasatzen da. Horrekin litzaidak pelikulatik jendea ateratzen denean, ulertu izana zer gertatzen dena. Eta han gertatzen dena, gizarte osoan gertatzen dena da. Baina nik uste dut, normalean pentsatzen dugu, bizi dugun gizartea eta gu geu garela hobiak, benetan garena baino. Eta gure gizartea ez da uste dugun bezain ideala, eta giza eskubide asko eta asko oraindik lortzeko. Eta besteak beste, berdintasunarena.